Barkatu. Meryl ekarri behar dut. Lortu behar dut Euskal Zinebilerara etortzea. Bihar bilera bat dut bere ordezkariarekin. Mamma mia! Ez duzu ulertu ala? Mamma mia! SOS. Zararkiaga? Ene ama. Bat, bi, hiru, lau. Oh, ene ama, banoa berriz, ama, ezin dut gehiago. Ene ama, banoa berriz, ama, banoa kabo. Bihotza apurtuta, guztizak nazestuka. Ama, badauzkat problema paro. Ene ama, banoa akabo. Ama, ene ezin dut gehiago.